Eta aurten be Josu Goikori deitzen baldin badiogu? Edertu iruditzen zait. Josu, loraldia ari gara prestatzen. Eta zure parte hartzea behar dugu. Eskerrik asko deitzearren, Imanol, eta jakin hartuko dudala parte. Eta nadala, zer, hemen gauza bereziren bat egin behar dugu? Eta zer iruditzen zaizu, Miren Amurizari deitzen badiogu? Bai? Hombre, haupa Josu. Bai, zelan ez, bai? Horretarako testu polit bat beharko genuke igual. Deituko diogu Andu Lertxundiri, ia animatzen dan? Kaixo Miren bai, nola ez ba, posti joango naiz ni Bilbora. Eta plazerra izango da zuek laguntzaile izatea bertxotan zu eta Maialen. Bixinteri deitzea banda musikarekin joan dedin, zer iruditzen zaizu? Bale, ni deituko diot, lasai? Hombre, kaixo Andu, zen moduz? Aprilian, loraldian, musika banda bat behar dugu. Animatzen zara? Gure musika oso egokia da, bersoa laguntzeko. Baina dantza koreografia berriak beharko ditugu, ezta? Ze, ona, apireilerako? Bale. Ikuskizun berri bat prestatzen ari gera, Maurizio izenekoa. Gainera esan didate, Maiitanak zerbait berria prestatzen ari diela. Bai, Bilbora joanen gira loraldia dela eta? Musikari lagunekin emanalditxo bat egingo dugu. Justo baintxe daukagu ikuskizun bat aproposa ikusten detena, Musua izenekoa. Bai, gazteentzako nik uste dut ondo, benga, baintxe bertan Bilboko lagunei bialduko dien mesutxo bat gerturatzeko. Aio, aio. Baiarin be, loraldiak, udaberriko festivalak, askar loratzen du,